aktibotasuna Gorkaren hitzetan agertzen da Marta etengabean, eta Inazio esan daren moduen, Gorkaren obsesio, maitasunarekiko obsesio edo beren emaztearekiko obsesio horren harira, denbora guztian agertzen zaio, buruan, pentsamentuan eta baina ez da, eta aktibo batean agertzen. Aktiboan agertzen dena Gorka da. Esaten, bakarrizketa baten antzera, eta jotetu da, behar da, bakarrizketa baten antzera, beran hausnarketak eta pentsamentuk eta islatzen dituen da historia honek, eta Inazio esan daren moduen obsesio baten historioa da, ez hori bakarrik. Sentimentuen maiteminetik, maitasunera eta maitasunetik, denporaren poderioz, maitasunetik behar bada, desamodioa emondako urrats bat behar bada kontakizun bat. Eta desamodio horretan, erabakiak ezartzeak, edo beldurrak, edo pertsonengan sortzen diren zalantzak, eta gizartearen aurrera zalan agertu, gizarteak esaten duenean sozializatik bat da dana, alkartu, batu, bikoteak sortu, bizi, eta gero, horren ondoren, sortzen denean igadura, temporak eragiten duen igadura hori, edo desamori hori, luzamenduan aritzeak dakarren desgaste psikiko, emozionala eta dana, hori islatzen dugu ez, novela honek. Behar bada, ez dakigu agonia baten ostien zer egon torpineken, edo desamodio baten ostean amodioare darrero sortu edo piztu edo suspertu diteken, ez dakigu. Eta novela honetan, ez dakit, azken aldean edo argitzen da, behar bada, bide bateko edo hildo bateko erabakiak edo zerak sortzen dira. Desamodi horretan, bikotearen atxekabetasun horretan sentitzen duenean bere burua, emazterekin harreman zuzenik hauskorik eta horrelakorik ez duenez, bilatzen du, lagun artean bilatzen du babesa eta gurasoenekan ere babesa bilatzen du, baina babesa ematetik pasatzen da gurasoekin batez ere, babesa ematetik, babesen maile izatetik, babesa bilatzera doa gurasoengana, eta azken batean, gertaera da medio, sortatzen da babes emaile bera gurasoei, ez. Eta gero badago lehen Inaziok komentatu daben moduen, badago beste bat, beste mutur bat, tiratuta artearekin lotzen duena, eta horre artista batekin duen lan harremana, dena hasiera batean, baina danak atrabilatu egiten dena, artearen ezagupenak eta berak irakasten dizkio, eta artearen munduan edo azpilituretan sartzen du, baina gero bada historia honetan beste korapilo neko engorrosoa edo zen benik, eta orduen protagonista bigarren mailakoa izan zitekena nagusiekin ekatzen da, kasu honetan Leiz eta Gorka izen beren markarrizena horretan protagonismorik nagusien duena. Eta azkenean, hori da esan nahi duena, ez dakit zer erabili dudan izkeratza orain aldian idatzita dago liburua, eta orain alditik nera salto eta egite ditu, eta bakarrizketa